Zazpi diferentzien jolasa ezagutzen dek? Bi irudi jartzen dizkigutek eta guk diferentziak bilatu berrizkiago. Guk tankerako zerbait egingo diago gaur. Nik bi argazki jarriko dizkit. Hau etxek. Lehenengoa, Madrilgo Sol Plaza, gaur goizeko 9:30. Eta bigarrena, Madrilgo Sol Plaza, gaur eguerdiko 12:30. Podemos alderdiak deitu duen manifestaldian. Agerikoak dituk hor begibistakoak ze alde egon lehizken. Nik ez diat hori galdetu nahi, nik sakonagoak galdetu nahi izkiat. Zerbait aldatu da? Zerbait aldatuko da? Einaut egin didazuna, da galdera zail xamarra, behatzi eskalakoa, aizu batetik 10. Zerbait aldatuko alden, ez da galdera kaskarra. Bueltaka ibiliko da, pentsalarien kaskarra. Hor irudi batean gaur, azaldutako indarra. Aldatzea on litzake eta ez aldatzea txarra. Aldatuko den ez dakit, baina badago beharra. Aldatuko den ez dakit, baina badago beharra. Ta askok esaten dute, Podemos dela klabea, lepotik kendu dezagun, estutzen gaitun kablea. Pablo Iglesias ez dugu, gixara jo nerabea. Zapatero edo Rajoy, ta oiek baino hobea. Espainia, Espainida, gu euskaldunak ordea. Eta hortan azaldu da sentimenturik gabea. Ia bazabaltzen duen bere sensibilidadea, ia zabaltzen duen bere sensibilidadea. Gizartean egoera, ez da batere eztia, ta talde bat azaldu zen, aurrerakoi amestia, naizta poderea beti, izaten den garestia. Beti ez gera izango poderetsuen uzkia. Ia noizbait betetzen den
agindutako guztia, Sol plaza hortan azalduten premita angustia, goizean goiz itzala zen, ta eguerdian eguzkia. Goizean goiz itzala zen, ta eguerdian eguzkia.